Eso, eta ongi etorriak hemen gaude. Gameron txiko YouTube kanalea, zuekin izketa Gari Infernu, eta hau da, zeruko blokeak irugarren atala. Ikusi dezakezuen moduan, hemen zerbait agertu da. Hau da, moben granjatxo bat. Hemenze, esperientzia eta hainbat objektu ezberdin lortzeko. Hau egiteko pausuak jarraian ikusiko dituzue, baina lehen da bizi aurkezpen txiki bat egingo dut, egin ditu bat eta guztiak egin txikiz la papa para papa hola xe. Honek berdin jarraitzen du, han estia duen arbola daukagu, zuaitza eta hementxe arditxo bat eta txerritxo bat agertu zirenak. Handikan hemendikan plataforma bat ere egin dut, kameratik kanpo aurrerago erabiliko dudana. Eta baita ere hementxe arbolak landatuta utzi ditut eta pila bat landatu eta jaso jardu naiz. Eta hemen ikusi dezakezue zenbat egur eta gauzak ezberdin pila bat lortu ditua da horko granja horregin. Beraz, eta hemen eserret, hemen gauzak gehiago. Hemen dikan barazkiak eta fruktuak ditugu. Honei aldaketa txiki bat egin behartza jo, hori urrengo ataletan egingo dut. Eta hemen txe, urrengo pausoetarako gordeta dauzkat bi herritar zombifikatu. Hortxe bat, eta hortxe bi. Eta bi hauek egingo dituguna da herritar normal bihurtu eta behiekin herritarren granja txiki bat egingo dugu aurrera begira. Beraz, orain jarraian hemengo moben granja honen timelapse txiki bat ikusiko duzue edo egin behar den ordena, ez da? Eta hori ikustera joango gara.
hemen txegara berriro bueltan, eta jarraian oe bat egingo dut, eta oea nola egin behar den, ba, hemen dikain lortugun material bat behar dugu, aria, a ber, nire dokan gordeta, hemen txe, aria, eta ariarekin, artille egingo dugu, artille zuria, hori da, eta hiru behar ditut, primeran, eta oea egiteko, artillea goitikan, betikan, eta hortxe lehenengo oea eko dut horrengoz eta listo, hortxe aurrera pena egina. Aurrenengo lokuluska izan da hau, eta gero egingo ditut egin beharreko aldaketak hemengo etxe honi. Astu egintzai dala hau gabetan, orain arte lo egin ezin izan dudalako, egertzen zizten mamu harrapariak etortzen ziren, ezta? Aurreko batelen ikusi genuen, beraz hemen izkutatuta jarreta ez dizue erasotzen. Orain, urrengo pausa izango da nederreko bidea egitea, eta hortarako beharko nuke hemen txe, bloke batzuk egin hori ditut olako gehiago, gutxi batzuk neko izango dira. Baxe, balekoa, gero, a ber, bat, bi, irula, bo, zei, sortzi, a ber, bai, sortzi, ez amardia, amardituk. Bale, honekin kontu zibili behar da, diamantezko herramientak berdira hau puzkatzeko, eta momentu enten ez dauzkagu ez dugu diamanterik, beraz zentuz. A ber, eta egingo dut portala eren parean simetria mantentzea aldera, igual, ez? Horai, mantxo. A ber, bat eta bidea egingo da. Eta portala daukoa denez, primeran, eta orduan orain portala egiteko bat eta bi iro. Ahora intento atiz bat iru opa bat eta iru arri bat hortxe bat eta bi eta portala prinsipioz egita dago, eta jarriko dut, bueno, metria mantentze aldera hola xe a dos, eta ez, egin behar dudana orain da hau piztu, eta hau piztutzeko labarekin egin behar da, eta egurra, beraz hori egitera joan naiz. A ber, nun daukadan poutxa primeran, eta egurra bat daukat, bai, bat daukat egurra, beraz ez dugunerik pizurelerik ez dugunez, ba, orduan benikan laba, eta horrein kontuz ibile behar da laba hau esgaltzeko. Eta laba dos, eta horrein, gainean egurra jarrita, berrintzipioz zua hartu beharko luke, eta zua hartzen duenean piztu beharko luke, baina bazen bat denbora behar duen piztutzeko. Bueno, bitartez txukunduko dut, mente baila batzuk, ezi batzuk egingo ditut, eta ezi
Iteko, problema de hola, se, esiak, dan, ni con que, la, vale, cuadela, que está pisto, ole, ni que está pisto, vale, ahora sí, pisto, ahora sí, paciencia, verdu, paciencia, a dos, va, bueno, a pitarte es. Eta horrek ere esperientzi bezen da esperientzi asko ematen digu. Gero magia maila egiten dugunin dago edo arma konpontzeko ere balioko digu. Han, txua. Baina, ea. Ah, baina txua hasi da dagoeneko. Horre ikusten da. Eta ea piztutzenko betarik duen. Bueno, bitartez bildutakoa ondo kutxetan da behar. Ez biharagia. Hela aria. Ezi pila bat dauzkat, hau ondo etorriko zait. Zetzea, oire ere bai. Polbora hemen behar dauzkat. Hori da, hortxe. Eta gero harria eta arku pila bat, ematen ditu. Baita. Aspare, eramango ditut. Ui! Esta piztu! Utxe egin du sistemak, ea, egur robeago hartuko dut, hau. Ea, honekin. Baina prinsipioz. Du, beharko luke. La, esan, beha, petzatu nahi dut. Ea, orain piztutzen den. Eta, hau gordeko dut. Indikan, petzatzen. Eta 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 ez hau berez neko arku baditut dagoeneko ez ez bezurrekin bezurra hautsa egiten da eta honek ongarri moduan balieko liguke hemengo barazkiri botatzeko ez neko betea daude ¡Ay, para Dios! ¡Ah! Fallo técnico. ¡Ah! Bueno, va gure bi erritar zombiak va dirudi juerga egiteko gogoa zutela eta konfinamendutik irten dira. Baina, bueno, ez dago arazorik hortikan lortuko ditugu eta berriro ere. Beraz, ea portala piztutzen den. Eta isa da, borundari dako dira egiteken bizela. Ego, erta zoan dira, baina agatzen dira. Run, hori jakin da, erretar zoan dira. Erretara, denbora. Luze ez irauten, ba, dena prez dudanean egin goditu. Zombifikazioa aldatzeko teknika edo lanketa eta erretarrak lotu dortzeko berri duan erretarren granja egiteko. Ara, hortxe ja zua kudu berriro ere ose pixkat pajeta erre bajango dut eta ea, orain gontan portala piztutzen den prentzipioz, ondo harreta dagoela, esango nuke. Bale. Ez dakit, ba? Bueno. Ba, hemen txe gaurko kapitulua. Hori piztu arte.
Pausa txiki bat egingo dut eta. Orain arte. Eta azkenean lortu dut funtzionatzea. Kostata, ez duzu ikusi, baina ordu erditxo bat egon naiz, eh? Azkenean lortu duen arte eta lehenengo aldiz egingo dugu sarrera. Nerea. Punto amaseiko irla berriak edo bioma berriak eta hemen amaierako gukuko entea joteko gaera da ufa ondo gorde berko dira garrantzitsu ez eta hemen izotza hau bertan utziko dut. Oh, ze bonita eta ze iluntasun dagoen hemen. Etxera, egin dut itzulketa. Eta bai, hauek gordetzeko beste toki bat egin beharko dut. Haure bai, eta gautxeko dut. Bentxe, nederreko gauzak. Eta lehenengo. Aldiz hartu gara nederrean. Eta honen bestez. Bueno, hau behi. Egur bizkan deman horiek. Eta. Opa. Opa. Bale. Egin beran, eta arkun bat eman dugu, almena bat, oso ondo. Eta honen bestez, emango dut amaitutzat. Hortxe. Gaurko atala, hirugarren atala hau. Eta besteirik gabe, izan untxa. Agur!